Kaixo, ni Jon naiz eta behar batena da, zuek nola izena zue? Irati. Ni Ane. Noizbait bitartekaritza etorri zate? Bueno, hemen bitartekaritzan daude arau batzuk, diala ezin dela eten bestea egiten daunen, izango itirik ez erabili, ahalik eta zintzen izatea, ez egon tontak egiten beste jotzen, eta egia esatea. Eta zer gertatu zen? Gertatuena da, behaien kuadrilla esate gutela gugeala guaiak eta pija batzuz. Baina gero behaie juteia beste esaten gugeala guaiak eta hola, tardun behaiek iteia guaiak. Eta hori molestatit egu eta zituen ondo sentitzen. Eta Irati zure ustez zer gertatu da? Pues que behaien juteia guaian aiten, eta gero beti molestatzea etortzea. Eta ez da justu aitzen, beti behaienak inateatzea. Eta emateu, pues, dena beraien egurun gala. Orduan Irati, zuk esan dezunez, gertatua behaiek beti behaienak inatatzeala, zue deitzea izuela pijatola, eta beti behaiei buruz izateala dena. Eta zu esan dezuna da behaiek zuei pijatola deitzei zuela eta gero behaiek iteiala pijak, ez da? Bai. Eta hau nundikan, noiztikan pasada? Kurtso hasieratik, kuadrillak sortu zianetik. Eta Irati, hau gertatzeanetik nola sentitu zera dolu da guztien, nola sentitzen zera bai? Pues hasere, porque beti behaienak inateatzea eta netzako ez da justua. Eta gaizki. Eta zuene nola sentitu zinen? Ni pixka asarri hola sentitzen naiz ze behaiek guri, onartzet, igual pixka pijak edo bagea, baina gero etzaiguna gustatzen da bestengana jutea esatea gu gehala pijak eta ezakiz eta horrek pixkaz gaizki sentitzen gu edo. Eta zu Irati, nola sentituko zinen ane bazina eta berdina egitema, ane egin dio zuen berdina egitema zio zuen? Gaizki, minduta, ez dakit, jakina jendea gauzatxarak segitula zutaz, preokupatuta. Eta zuene nola sentituko zinen, Irati izatu zinen? Egia esan ondo ez nintzen sentituko ze norbaite baztertuta uztea edo ez da oso egoera ona. Eta Irati, zugu nola pentsatzezu katazkau konpondu daite bela? Hau aztea eta berriz ondo ematea, holako zerbait, berriz ondo ematea netzako egokia izatea. Eta zuriane, ze konponbide bururatzen zaizu? Nik anek esan dunakin ados ez, baina nire bai bururatzen zait, lehen kuadrillak, bi kuadrillak ondo emate ginean, ez da, orduan, nahi iruditzen zai, pixka moratzea juten ginean da, gatazkau sortu baino lehen, nola denak ondo emate ginen, zaki, poliki-poliki, atxalde baten gehatu denak batea, edo kirikinoa juteko, eta hola, juntatzeian kuadrillak ondo emate behan. Eta zuek biak esan dituzuen konponbidetatik, zuentzat zein izango zen egokina? Nik anek esan duena egokia ertzaitze egia da lehen ondo emate ginela, baina ebai kuadrillak initzen bako nuke. Zenia duzna, baina bestek ebai nire ustez parte hartzu bako lukatela. Eta zuriane ze iruditzen zaizu Irati esan duena? Ni Iratikin aduz nago eta lehenengo kuadrillakin planteatu beharkoen. Orduan zuek biok itzengo zue bakoitza bere kuadrillakin eta posible izaten bada esango diezue larun baten gelditu arratsalden zerbait iteko. Ez? Irati zutu zagela tapazea? 6. Eta zu bane? 26 dagoa.
guretzat etortzeko. Mugitu egin. Gu bertan desiatu egun. Ja. Bueno, guain hemen bakoitzak sinatuko zuen. Inportantea zaizue beteko dituzue bi horri hauek. Hauek dira gure lana baloratzeko. Bat da gutxina eta lau da gehiena. Izena edo jarri ba? Eskerrik asko dutxagatik, espero dugu arazoa konpontzea eta